Ligako finala ikusiko dugu une batetik bestera. Lehen bi atzelariren arteko lehia ikusi baldin badugu, orain aurrelari bat eta atzelari bat. Aitor Etxebarria, Nabarnizekoa, Gorka Ibarrondoren nauka. Arrankudiagako atzelaria da, 17 urte dituzte. Aitorrek Gernikako Arkuperekin jokatzen du, baina Nabarnizen jaioa da. Eta aurkaria berriz Ibarrondo Arrankudiagako Kamaraka taldean ari dena, eta lehen aipatu dugu Carmelo bi pelotari sartu dituztela herri txikia izanik finala handian, horrek esan nahi duela norbait ondo ari dela lanean inguru hartan. Bai, atzelari Bizkaia mailan oso bikaina bisek, kategoria ezberdinetan, baina bai, ume-umetatik etorten ziren ondo, eta biek finala sartzean, ikusten da bentsat Bizkaia maila hontan, bisek bakoitza bere mailan punta-puntako pelotaria diezela, ez? Bate garaipena lortu du, bigarrena zaila izango du, Aitor joko honean dagoelako. Bai, gainera urte oso ona egin du, eta nik uste gainera errekurtzo askoko pelotari dela, nik uste Ibarrondo bai atzelari petua dela, eta eskuma bikaina degola, baina oso urrun ilkin bikotxo Aitorreri, ze Aitor baita gotzaile izan, asko mugitzen dakantzan, eta gero baita bolea, gantxo, dejada, bipareta, horrelari izan ezkero, errekurtzo askoko pelotaria, eta orduen joko ezberdin egiteko moduan dagoela, eta oso txarto izango duela partidu atateko Ibarrondo, baina nik uste aukera daukala, eta partidun bat egiten bada, bitxe egiten bada. Zauzketa egin dute, txapak urdin atera nahi izan du, beraz sakea Gorkak izango du bere baitan. 22 izango da neurketa. 16 pelotari honen ekartu dute parte aurtengo ekitaldi honetan. Etxebarriak González kanporatu zuen final laurdenetan, eta Elordi final aurrekoetan, eta Ibarrondo berriz Zubikarai lehen da bizi, eta Otadui ondoren. Bina partidu gainditu behar izan dituzte finalera iristeko. Atletikeko jokalari batzuk ikusi ditugu, De Marcos eta Valentziaga besteak beste, eta hortxe ari dira jende artean toki hartuz. Bai, horrek ikusten da Ruben Gorospe, Marino Lejarreta, da, bestikoletako pelotaria, kirolaria be agertu dire gaur bakeko final hauetara. Lau pelota dituzte aukeratzeko. Bire nondik norakoak ikusi ditu, hauxe du hirugarrena Ibarrondok, eta materialarekin hanka ez sartzea garrantzitua izaten da, eta beraz ondo hautatzea ere derrigorrezkoa. Festa handia lortu dute gaur Durangoko Ezkurdi pelotalekuan. Adin guztietako pelota zaleak etorri dira. Bertatik bertara gazte hauek pelotarik ustera. Lehen da biziko finala 18-8 amaitu da, baina ez da partidua hain errazuan, lanako gotik egin behar izan du irabazleak garaipena lortzeko, eta ikusiko dugu bigarrenak zer ematen digun. Adituen ustez, favoritoa Aitor Etxebarria da, baina hori kantxan erakutsi beharko du. Zer moduzko mutila da, plazagizuna, urduri jartzen ez den horietakoa? Bai, tranquile da, bai. Oso tranquile da, eta, askotan nik uste lar tranquile, Urbet nerviotxu geixo egin guazun, baina oso ondo dabil, gaina gazte-gaztea da, eta nik uste pelotari bikaina izateko aukera daukala, eta gainera asko bisegonak, ausarta airean sartzeako, eta aukera deko ze beste bi urte gogortzeko gorputz hori, eta ia suertea dekon da, eta aukera deko ze pelotari izateko.
Luis Mari Larolizko itia. Gozatu lehen da biziko partiduan bere mutila txapeldun ikusita. Eta saiatuko da gauza bera egiten. Hasi da partida. Ondo erantzun dio Etxeberriak. Ibarrondoren sake aulari. Aire sartuko da. Hasieratik erakutsi nahi dizkio hortzak aurkariari. Gutxi iraundio sakeak Gorka Ibarrondori. Gainera urrutuit izartzen da ere, eko postura oso ondo hartuta hori galtzona, eta horre ondo sartu da tranquil da, jakina aurkari atzelari izan dabe, nik uste dominatzen dauen bakoitzean aurrera eramango dola jokoa, eta aukerak izango ditu tanto gehiago. Aitorrek aurrelaria izaki, behar bada errestuan sufri ezake zerbait, baina hain sake gozoa eman ezkero kantxaren erdira. Hombre, sake honekin dano sufritzen gendun ez, baina Aitorrek mano-mano asko joatute dago. Aurten Grau txapelketan bera izan da Bizkaiko ordezkaria mano-manon, da beraz errestuan da bebai eginda dago urte osoan entrenamentutan, da nik uste gainera, Ibarrondo be, atzelari izan ezkero igual ez dago ohituta ere sakeak egiterakoan, da orduan igual ez teko ere sake bikain bat, orduan errestuko deuz lanak Etxebarriari. Luzeago gutxienez, saiatu beharko du sakatzen Ibarrondo gaurrenekoan baino. Horretarako orain sakea berreskuratu egin beharko du orain. Aitorrek baitauka bere gain. Lehen da biziko sakea izango da Nabarnizkoarentzat. Oso ondo ikusten da, zale bezu hortatik pelota bizi urtetan dagoela. Errez egin du pasa. Lenguan egon nintzen lengu hastian beragaz Gerniken. Ez hausta eskutatik gaizki egondala sasoi batez, baina oin ondo dabiela, da azkenengo entrenamentua konfiantza ezin dula, da ikusten da esku hori sasoitxu sartzen dagoela. Bigarren sake izango da Etxebarriarentzat. Asko zere laburragoa oraingoa, ezkerrez ez du eramaterik izan, Ibarrondok 2 eta huts. Sake neko ona izan da, uste eramateko izan dela, baina hori gertatzen da aurrelari hauekin, ez? Ibarrondoke ez du nahi bakarrik sake altza, bazik eta pizkaten mindu ez, bestieri erresto ona ez izateko, eta azkenien horre pelanak izaten diez, nahi baino gehiago joterakoan ez duzu gozatzen da txapatera. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan bake txapelketako finalak ikusten ari gara. Juvenin mailakoa orain, sake ederra dau. Oso ona. Arresto ere alakoa egin nahi zuen Ibarrondok, baina ez da frontisera iritsi, 3 eta huts. Sakearekin min egin dezakeela erakusten ari da Nabarnizkoa. Lehen kadete mailako finalean atzelariak sotamanoz erantzuten ikusi dugu sakeari. Agian gauza berbera ikusiko dugu Ibarrondorekin. Oingoan ikuste behar gehiago egingo dagoela aurrera juteko, ikusiko dugu nola Aitorrek sake luzea indagero nola geldituko dion airean askotan. Orain ere lehen Carmelok esan duena, eman egin nahi zion, ez zion aurrean hauko zuloan utzi nahi, eta eman nahi ez, bederatzetik gozatu gabe urrera. Beldurrasko Aitorrera ikusten da Ibarrondo dekola, eta horrere lehenengo eraman inbiko da, eta gero, jarraitu ez, baina hortik esortzitia dana ematera jonda, eta ez du peloti askoa sartzen. Bi beso indartsu dituen mutila da Gorka Ibarrondo. Baina gaur horrez gain beste gauzaz asko egin beharko ditu ondo. Finala irabazi nahi izan ezkero. Gainera Aitorrek azten bada tarte ataratzen, ondino tranquila ibilteko, sake ona, Haure gola. Hori da ez.
hori gertatzen da. Askotan aurrelari ezan izango airean sartzeko eta askoru tranquila berrezten oso baina. Bilurra hundi esake bueltari eta oine ondo kendu deusake, baina lartxo. Ailaren bila joaten agian ikusiko dugu. Oso luze ari zaio sakatzen. Aitor Etxebarria eta hemen bederatzitik. Aurrean gainera horrelako aurrelaria izan da. Ez da erraza. Aitorren sakea, 6. tantoaren bila. Rengoa samurragoa du. Eskapada eta tanto, Hone zinko bazan, agian tanto izango zen, bote okerra emango zuen da. Ja iruz, odalausak ez da gizien bat. Bost, ja. 6tik bost, sakez. Hori be, bakutxan konfiantzarako be, kalte handia, jakina bosak buena ez duzula egin, da hasi berri partidue, da pentsa. Aitor Etxebarria sakatzera, atzean geldirik, oraingoz, Ibarrondo. Haure oso luze doa, 9 eskubiz, ez. Sakea Gorkari egokitu zaio, berak atera du aurrenekoa. Baina, ondoren, sakeak tanto bihurtu ditu, 6 bata bestearen atzetik, eta soluzio txarra ikusten diogu. Pelotide ibili badabila azpiti, baina ez teko bote askorik, da horre ikusten da ez tala lartxu makurtu, eta txamar puntakin odio, eta ez du lortu pelotia arrotzea, eta ez du dinozuna, zazpitan dut izake, bakutxan burureko be, oso gorra. Zortzigarren tantoaren bila, Aitor Etxebarria. Burutatu egin du. Eta hori ederra izan. Zortzigarrena ere, sakez. Aurreko 6 bezalaxe. Tensio gehiago eskatzen dio. Tensio larde goin. Hine sake bakoitza esango dugu, berrez badote sakerik altzatuko, eta buelta larri buruari, eta hola izaten da. Eskuz banaka da, oso gorra izaten da, gauzak txartu dizena. Aurrera doa, orain bai. Aitor Etxeberriak atera. Baztertu dio baina. Ez dakit jakin duen ala ez, kungo zela, baina abingoan bintzat, jakingo bazuen moduen egin dugu. Baztertu dio izegarren kuadroan eskerrera, eta beste sake bat. Lehen da biziko tantoa izan ezik, beste guztiak sakez egin ditu. Bigarrenetik, 9. banan, Aitor Etxebarriak. Ikuskizunaren onerako, nahiago genuke. Sakea eraman, eta tanto batzuk egingo balitu Gorka Ibarrondok. Berra da bai. Hori betanto. Amargarrena. Behin joan da. Sakea aidez erantzuteko asmoz. Eta jo ondo atera. Eta berriro atzean gelditu da. Binaka jokatzen ohitura handiagoa izango du Ibarrondok. Askotan ikusi dugu gainera Binaka ondo jokatzen. Hala badu, bi besoetan, baina gaur aurkari arriskutsua oso, eta sakeak eramateaz gain, kendu egin nahi dio airea. Aldo aurreran da. Ea orain. Orain bai, eskubiz eraman du, Sotamanoz, atzera, Etxebarriak, pelote pixka bat ere nahiko du, Nabarnizekoak.
Gainera, Aitorre bematen dio eskuma horrekin, noin badu aurrera, dominatu dagoenean ja, hori bentaja hundize da. Banakan jokatzeko, bentaja hundize da horreko joku izatea, bai emon da, bai amaitu, ez? Zeherrez jundan, tranquil. Jakin da aurreko pelotaka da minen dauela, da ja tranquil junda aurrera, eta suabe, ondo jartzen da gainera pelotara. Bai, oso errez, beretzako gaur, jolazen egotean moduen da. 11 tantu ez da gizen badu izen ja, eta 13, 12, 15 pelotazo eman duz, ez duzuko dira horik emon. Horregatik, pentsatu dut nik behar bada pelotazo batzuk jonaiko zituela eta pelote baluzatu, baina ez, airez sartzeko aukera ikusi duenean, bukatzera joan da. Eta Gorkak ez daki, aurrera joan, atzean gelditu. Aurrekoa sotamano zera bandu, oraingoa ezkerrez ere bai, eta ea, konfiantza pikin bat hartzen duen. Ezkerrez jo beharko du defentsan, hortxe dauka aukera Ibarrondok. Ederra eman dio. Ederra, baina hor defentsa hundize dago da Aitorre. Beste bat eskubiz, deja da zabalean ona. Bat eta maika. Ikusi da horrez, Ibarrondo zer dan, hori esku maskarra dago. Nola besoa soltetan deuen askartasun horrekin, da zer nolako pelotazo jodeuen, da gero dejada botatzerakoan ondo botatzen den, baina dana perfecto inbiko deu, betxat tanto batzuk egiteko. Aitorregaz gainera, jo bakarrik ez du balio, gero amaitu bidaz, ikusi da nola Aitorre bai, boleaz bai gantxoz, defentsa hona dekola, eta orduen azkenien Ibarrondok tantoak amaitu inbiko deu. Pelota berria ateratzen duen edo zer egiten duen, lehen bere pelotarekin tanto bakarra jokatu dute. Aitorrek aldatu egin du ondoren. Eta ez dakigu zer erabakiko duen, baina gutxienez luze sakatu beharko du, lehen debiziko tanto hartan ez ezala. Bai, neko trakeza izan da lehenengo sake, eta berrengoan akmatzen duen bintzat tanto batzuk egiteko, eta txukuntzen badu partidu. Pelota berarekin uste dut, aurkariaren pelotarekin. Epaileak esan dionaren arabera. Ez dut uste pelota aldatuko duenik. Ez, pelota bera dala uste. Ibarrondok atzera begiratu dut bazpare eta gero botek askarra egin. Bai. Tanto izango dala ere. Bai, tranquil junda buena egitera Aitorrek, minarrasko barik eta ez dagoen lez pelotia ondo sartu zuen, ez da izan nahikoa buena egitera. Bai, akostatoen behezak egiterako, Bai, ez du ohitura askorik izango, eta gainera atzera begiratzen hasi da Aitorrek zer egin gote zuen, eta konturatzerako botea egiteko garaia eta... Bai, da ikusten da, oso urduri dagoela, eta... Hain be bilurra zongo da sakera hori, otxarren azak egiteko. Bilurra zutea eta aber nola ematen dion bote. Aurrera du Aitor, airearen bila. Nobeto junda. Ezkerra zora Gorka. Boleaz, Etxebarria, Ibarrondo. Pelota ona du hor, baina pilatu egin zaio pitin bat. Horre presio handia ematen dio Ibarrondo. Ez dio denpora ematen jartzeara, oso ondo. Eta tanto. Hiru eta maika. Oso ondo Ibarrondo, ala dabe pelotea ez dio bote hona emon. Eta alan dabe bipar eta politen jau, Bigarren bote egin eta gero iritsi da Aitor Etxebarria. Hiru egin ditu. Eta lasaitzeko motiboak baditu orain, lehen momenture batean pentsatuko zuen, zuzenean 22 joango bote da nik sakerik eraman gabe, baina hori gutxienez kenduko zuen burutik, pelotazo on batzuk ere jo ditu, dejada on bat. Eta, hemendik aurrera lehiatzen hasten den. Bai, azkenien bentsa, partio txudun baten, da peloteoan ondo aritu eta eguz dezala, bera dekonduaiak, nola eskuma hori bauntxe modun sakea, luzetu onkesea, eta, ikus deien aurrera duia, Ondo utzi du gainera, oso ondo. Iritsi, kanpora. Oso ondo utzi du, atzeraria izateko. Bai, oso ondo,
Aitorrek ere ikusi du. Atzetik erantzute baldin badu aurrean zai izango duela. Hori be, beste lasai ez egoteko errestoan be ondo dau. Oina Aitorre errestorako be ja zer gehiago enbiko deu. Ez buena bakarik egin da. Oso ondo funda, Sake hau oso ona izan da azkenekoa. Gurutzatutakoa, atzeratutakoa. Aurrera joaten den Aitor edo atzean itxeroten duen, badoa aurrera. Oso luzea. Eraman, baina aukerakoa gelditu zaio Gorkari. Ipareta. Ederra. Horre badak egiten da, efektoko iparetak eta... Beste itxura bat eman nahi dio partiduari. Ibarrondok. Tanto jarraian egin ditu, eta onak gainera tanta guztiak. Ikusten da bera nahi tatzelera izan, tanto amaitzerakoan badekola rekursoak, Bai dejada, hindu baten dejada, onia eskerreko ormabitza bota horrekoan, doin be eskumakin. Ikusten da, airera behunda. Bai. Hasi, jokaldi guztietan junda aurreko joko aitera. Bai. Aurrean ukatu ditu lau eta beste asakez egin du. Hau laburra, ona izan da, tanto. 6 eta 11. Guztuen paseu sake, baina ez daki laburra tatea junda, baina behintzat airera juten zarenakoan, zarenean hori da sake gaiztoa, ganean etorri atzu, eta etorri ikusiako ganean etorriako da, eta elutie paseiako, eta ezin kakotu sake horreti, eta adoi egorantza. Koska bat jodu nik uste frontisean eta behera egin du pelota horrek. Sinatuko zuken, duela 5 minutu Gorka Ibarrondok 6 tanto jarraian egitea. Ez zuen horrelakorik esperoko 11 eta huts galtzen ari zenean. Argiren bat itzari eginda. 3 foko amate 10. Eten txiki bat egin behar izan dute orain epailek. Federazioko aginteriek zer dioten zai, baina nik uste nahikoa argi badagoela. Bai. Azkenien 3 foko izan dira, da nik guzteko moduen da. Epailea biekin izketan ari da. Guztoko moduan izango dira pelota, beraz. Ez dago aitzakiarik. 6 eta 11, azken 6 tantoak jarraian egin ditu Gorka Ibarrondok. Atzean gelditu da orain Aitor Etxebarria, oso sake luzea da, bederatzitik erantzun dio, potera jarriko da Ibarrondo. Eraman, txapa gainean, bai. Usuan olakori behar Ibarrondok, ontxe pelotak da itxela izin de, baina horrek eskapa da gainera ia boterik ez da ematen da. Halan da Ibarrondo ondo junda pelota da, heldu da lehenengo botera, baina jokalde itera junda normala den lez, buena ikiarren ez da balio hemen, da zabaltzerakoan txapapera, ez? Asko bihurritu zaio pelota Ibarrondori. Abiatu da, iritsi ere bai, baina jokaldia egin nahi izan du, bere burua salduta ez duzteagatik. Txapazpira joan zaio dejada muduko hori, eta tantoa egiterekin batera. Aitor Etxebarriak denbora eskatu du. Nik uste Ibarrondo behintzat ametik aurrera ja tranquilduko zan, kantu batzuk endituz, ikusi da ondo jotzen ari dela, eta behintzat ametik aurrera partidu akordo gortzen dago. Kontuz sakearekin ibili beharko du, lehen ikaragarrizko tanto mordoa egin baitio. Bederatzi tanto jarraian lortu ditu sakez Aitor Etxebarriak. Gero ordeak kontuak aldatu egin dira, Ibarrondok lehen da biziko tantoa egin ondoren. 6 egin baititu, bat abestearen atzetik, markagailua lan erdietan itxuratu, 6 eta 11, baina beste erdia falta da.
Aitor Etxebarria. Ibarrondo 9. kuadroan zain. Aurrera egin behar izan du. Zazkuterritik ezkarrez. Arraz eramateko. Etxebarria, eskubiz. Ibarrondo oso urrutitik egin du dejada. Oso urrutitik. Presaka da bil, horre apurbe labur geratu jako, eta badazekien indartxutxin izango zuela joz, apurbe laburtxu geratu jako, orduen dejada botatzea aukera hartu deu eta txapapera. Horre ikusten da apurbe labur geratzen jakola, beren dekon pelotazo emateko, eta orduen dejada botatzea. Amairu eta 6. Etxebarria. Oso sakeuna. Eraman, botera jarriko da Aitor. Ze ondo kendu dio Ibarrondok, sakea bikozu. Aurrere jokaldi egitera Ibarrondo. Kanpora joan zaio, 14 eta 6. Horre lan pizka goin beharko zuen. Nik uste nahiko ondo heldu dauela pelotea frontizitik erditik gora epinteko eta bintzat 4. kuadro hortan epinteko eta jarraitzeko lanian, ez? Segiduen dejada botatzea, ez diez goz arrezago. Sakea duen pelotaria min handia egiten ari da. Lehen 11 tanto jarraian egin ditu Etxebarriak, gero 6 Ibarrondok eta orain sakea hartu duenetik beste 3 eta 8ko partzial bat lortu du Nabarnizeko aurrelariak. Ederra sakea bere. Oso ona. Ez du eramaterik izan. 10. du sakez. Baina asko zarrazagoak izan ditu Ibarrondok hasiera hartan. Eraman ez dituenak, aurkariaren airearen beldurrez edo, baina oso gaiztua zen. Ezkerra horma ikutu du, eskua sartzera zegoanean. 15 eta 6. Etxebarria, González eta Elordi gainditu ditu orain arte. 3. aurkaria, Gorka Ibarrondo du. Aurrera atzera doa, keinua egin bai. Laburrago atera dio Aitorrek, eta barruan izango da. Gurutzatu ondoren, hautso batzuk atzera egin behar Ibarrondok. Aitorrek atzera. Etxebarria, 3 pelotak da jarraian. Airearen bila azkar joango da. Hortxe saldu bere burua. Barrura egin dio pitkin bat pelotak Gorkari. Zabaldu kanpora. Gaztigarrena. Tanto lan egiten dagoenean ikusten da bera deko laukerak, beste golpetxu bedeko beste baino beste indargitza beste abiadura bat ematen dio eta ikusten da lan egin eskero badeko laukera gondio tanto batzuk egiteko eta zergaitik ez gerturatzeko pizkan. Buruz buru Carmelo sekretuetako bat sufritzea da lan egitea eta horrekin ditu tanto batzuk sufritu eskero nik uste segiduan junda bera de jokaldi egitera eta hemen lan da lehen eta gero Aitorreko lan pizka ben ekatzeko zeneko fresko da Aitor ikusten da, ondino ia zerdirik beste bain jokalde egiterakoan lasai bazauz da ondino nekatu bari jokaldiak urtetatxuz baina ja nekatzen zarenean, baina ez da nierreza jokaldiak baino noitea, eta nik uste Ibarrondo jarraitu da lanien, egurra ematen da, ia Aitorrepe nekatzen da pizkat eta gerturatzen da pizkaten, marka gaioak. 28 urte daramatza Bakek, pelotari gazteekin lanean, Carmelo eta zenbat pelotari geldituko ote ziren bidean txikitan ikusi, 15-16 urterekin, honek etorkizun ikaragarria doka pentsatu eta azkenean bide erdian eta alderantziz ere bai batzuk hasieran hainbeste jokatzen ez dutenak ustez, baina gero urteak pasadala gora egin dutenak. Alaxe da, pentsa, ez dakit, Bakeko
urte guzti horietan zuetan zune, ez dakit, 10 bat pelotari bizkaitarrak paseko ginen urte hauetan, pentsa zenbat pelotari parte hartu duguz, da zuinozun, askotan orduen sasoi horretan, gazte sasoi horretan, ondo zabizen batzuk, gero igual ezabien azkenengo golpe hori emon, da beste batzuk, igual ezain puntan genbilena, gero nagusitako azkenengo bat urtetarako, orduen buru bataten da, bueno, gazte urte horietan bagizu aldazko goten diez, azkenean indarraren eta desarroioaren arabera, eta orduan urtetik urtera gauzak asko aldatzen direz. Dejadaz lortu du 16garrena, Aitor Etxebarriak, eta sakea bere esku duela, lasaitasuna ere hartuko zuen nabarnizkoak. Ikusi baitu, aurkariek ere min egin dezakela sakea hartzen duenean. Hori Sotamano zerantzungo du, ondo gorka, Dejada azkarra kanpora. Tanto bakarra egin du lehen sake hartu duenean Ibarrondo, gauza bera gertatu zaia orain Etxebarriari. 8-16. Alde handia da oraindik, baina Gorka pentsatu behar du lehen bezalako partzial bat 6 eta utxeko bat sartu izkero hortxe gerturatuko litzaiokela eta behar bada Stuxamar hartu ere bai. Araze da, gainera pelotan zu tantu ere jogatu bizu, ez? Bagaizu tantu jogatu bizule eta tantu bain edo galdu, ezin dozu ikusi zinzara egon begiren markaiora. Zuk hau tantu da, ontsia Ibarrondo gaziko den tantu da jogatu bidu topera, gain eskero, gero beste tantu bet, eta zinzara horrek dauzen diferentziak eta markaioan begira, ez? Ez da erreza izaten, baina horretan junbida. Oin berriro zentratu urrengo tanturako jokatzera, eta begitu ez markaioari, ez? Badaki, hamen izin duzule, hiru tantu jarraian egin ez, tantu ere jogatu bizule, eta denbora hartu bizu tantu bakotxean. Sakez lortu du 9garrena, Arrankudiagako mutilak. Labur atera dio, airez jotzeko asmo zabiatu zen Etxebarria eta ez da iritsi, botara esterrean ez du eramaterik izan, 9-16. Egon daiteke partidua oraindik. Ibarrondok, ezker hormarekin gehiagin astu, erraz atzeratu du errestoa Etxebarriak, gora. Ez da erreza, opanitxu egiten bazuz, azkenien edan, Ibarrondo nan ondo inbiko dugu berturatzeko, eta bere nopari bat, berriro be gainera ez da bagarri tantu be, baizik eta oine Aitorrek sakia eskuratuko du berriro, eta horri ikusten da sakia dekonean, 5-6-7 eta tantu asko iteko aukera okiten dabela. Aurrelari bat atzelari baten kontra, jokatzen ari da Bake txapelketako juvenilien finala. Momentuz aurrelaria nagusitzen ari da, 17 eta 9, 10 tanto lortu ditu sakez, baina azken aldian hobeto ari da errestoan Ibarrondo. Orain atzean gelditu da, baina sakez zorrotza da. Eraman Botez Aitorrek, ondo. Asko behartuko du. Eta bila aire sartzeko asmoz, txokoan utzi, ez da iritsiko. Bigarren pelotakada onna izan da Eskubiz. Ondo hartu du frontiza, ez? Igual ez dio gaur egur askorik ematen, Ibarrondo ikusten da askoz abiadura gehi ematen diola golpea, baina Aitorrek oso ondo hartu dugu frontoien altura guztia, eta oso urrun jarri du gainera baztertu du, eta hordeko aukera honi, ez? Ondo juten dan aurrera, eta ze tranquil izten du pelotia zepa gainera. 18 eta 9. Aitorren sakea, airearen bila.
Ibarrondo. Boleaz orain. Aukerakoa Nabarnizkoarentzat. Atzera jo behar Ibarrondo, baina ondo defenditu du. Pelota hori ezkerra idez. Baztertu egin zaio. 10. Urdinarentzat. Sotamanoz ere ondo, aurreko partiduko bi atzelaria bezala gorka ere bai, Bai, oso ondo, bai. Nik uste, bueno, nik uste partidu txugunari da laiten, Txarrena, hori, 11-0 eta 11-1, ez da izunan jundiz hasi eskero, eta 11 tantutik, behatzi izak edo sartu eskero, hor junda aldea, soine, nik uste horrek tantuek endu eskero, bueno, ikusten da partidu egon gozala, ez? Biek bakutxa bere neurrien eta bere joko klasekin, partidu poli bat ikuste egon gozala, baina partidu erdiz egon da 5 minutu egon di ez, da hori alde handia da, ez? Irailaren 17an hasi zen txapelketa Barakaldon. Gernikara joan ziren ondoren bakeko parte hartzaileak. Zaldibarren Urrena, Sopelan, Sestaon, Lemoan, Zornotzan eta azkeneko ibilbidea gaurkoa da hemen Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. 16 pilotari kadete mailan, beste hainbeste juveniletan eta 4 honenak iritsi dira festa handi honetan protagonista izatera. 10 eta 18, 3 tanto lortu ditu sakez Ibarrondok. 4. bila joango da. Epaileek itxaroteko esan diote. Orain bai. Denak prest daude. Urrengo tantoa jokatzeko. Atzera joango da azkenean Aitor. Labur sakatu dio Ibarrondok. Ez zineraman. Ondo bastartu da bengo, Hasiera, pare bat edo ikusake kaskarra egin ditu, baina gero hobeto ari da horretan ere. Gorka. Eskota mano-mano nola juleiken partidu, Lehenengo 5 minutuen ondo sartua egotea partiduan, da gero ja, ez da usere ginek, Habere labur atera du. Eraman. Etxebarriak. Aztertu egin zaio Ibarrondori. Aurrera egin behar Aitorrek. Bere burua salduta utzi. Buruz gain pasako ote du. Eraman Aitorrek. Beste aukera bat ezkerrez. Deja da oso txarra egin du. Oso inosa, bai. Eta hortxe bukatu du neurketa. Tantori egin izan balu Ibarrondo, nik uste Etxebarria urturik jartzen azteko arriskua izango zela, baina bai, horrokin dago kerea eta horbe errezen egin dago, ez? Horre, bueno, apurbe laburgatu jako eta apurbe esfortzu gehiago emiko zan da, errezena, dejaria itxi eta bertan itxi. Eta, bueno, usten da, horrek akatza partidutik ez hartzeko aukeri aztiola ematen, ez? 3 tanto egin beharko lituzke garaipena lortzeko Aitor Etxebarriak. Lehen zatian egin dituen tantoi esker alde polita dauka oraindik, baina neurketa asko parekatu da. 11 eta utxekoaren ondoren. Erdiko sakea. Eraman. Ibarrondok. Niko behien hartu du baina. Zaila zen. Ezkerrez orain. Etxebarria. Beja da. Ez du eramaterik izan. Ibarrondok 20 eta 11. Garaipena gero eta gertuago. Ez dago jakiterik. Hasiera ura bestelakoa izan baliz gertatuko zen.
Baina partidua asko aldatuko zera bai. Bai, seguru, baina hori be partiduko atal bat da, eta horrek 11. tantuak direz, azkenengo 11. moduko egin garrantzitsua. Ikusten dana Aitorrek ez tegoela zalantzarik, ikusten da bai joteko, bai deja daiteko, danetak postura guztiek dominatzen dut, ikusten da ez tegoela zalantzarik tanto amaitzera da. Etxebarria, tantoa eta partidua lehen bainen amaitu nahiko ditu, bolea zabalera, tanto. Amabi eta hogei. Erandu xamarri liteke Ibarrondoren erreakzioa. Oraindik ordea bizirik dago, eta horri heldu beharko dio. Epailearen gana etorri da. Zenbat atxeen aldi dagozkion galdetzera. Bakarren bat geratzen ote zitzaion. Eta eseri egin da. Luis Goitia Botillero lanetan, Kamaraka klubeko ordezkaria eta Arkaitz Kastañares Aitor Etxebarriarekin dagoena. Jende gazte ugari Ezkurdin bakeko finalak ikusteko. Etxebarria kantxara azkar itzuli da eta badator Gorka Ibarrondo bera ere. Amairugarren tantoaren bila Arrankudiagako atzelaria Sake luzea Sasa irristatu eginda. Sakatu ondoren eta behar bada zer diputzu txikiren bat edo tantaren bat egongo da. Bai aurreko tantuan Ibarrondo bota duen bolea ona zabalera Aitorrek lurrera bota da eta segurazki izerdi arrastoa hor geratu da. Begortu du aurreko epaileak eta bigarren sakea izango da Ibarrondorentzat. Aurrekoan atzean gelditu da zain Aitor, oraingoan zer egiten duen. Sake laburra berriz ere irristatu eginda. Bai. Ondo, Gorka. Olea zera mandu, bai. Hori, emon. Hori eskuinez. Botea jarri, bote txarra mongotu. Deja da, txapadera. Etzen eukerarik onena, deja da egiteko. Bote arroa izan da, eta gainera horre beradekon eskumaz ezkenien hiru pelotazo bakarren izan duen munda. Horrek 6-6 emon. Etxa geratu zaitzen gustura eta Aitorreri lana erasi, Ez da tanto luzea izan, baina Etxebarriak berak ere xertzeko aprobetxatuko du. Pelotako zoa zuen oso frontisetik gertu. 9. kuadrora bidaltzeko modukoa. Baina azkar bukatu nahi izan du Gorkak eta emaitza txarra eman dio. Bakarra falta zaio. Aitor Etxebarriari. Aurrelaria. Aurreko jokoa egiten badakiena. Sakea ere erakutsi du. Eskubizere ematen dio. Naiz eta gaur jotzale handia duen aurrean. Baina ari da, apurka eskarmentua pilatzen. Grau txapelketako ordezkaria bera da, Bizkaiko ordezkaria.
eta goi mailako partidu asko jokatzeak lagunduko dio pelotari izaten. 17 urte ditu oraindik Aitorrek, baita Gorkak ere. Azken tantoaren bila doa Etxebarria. Atzean geldituko da Ibarrondo. Bigarren aukera izango du. Amaika eta huts aurreratu da Aitor eta amaika horietetik 9 sakez egin dizkio, baina Harrezkero tanto bakarra lortu du. Hau bai izango dela Aitorren azken sakea, hortik aurrera gertatzen dela. Aurrera joan da orain, lotxarik gabe gainera Ibarrondo, sakez gaiztoa eramandu Botelaster. Atzera Etxebarriak eramandu hori ere aukerakoa Aitorrentzat. Ez du beharraina gurutzatu gantxoa, beste aukera bat izan dezake boleaz, txapara. Azkar movidu da hori Ibarrondo, tanto hontan pelota bi oso saiak eraman ditu. Hori sakea eta bai esker gantxua eraman duen pelota horman kontra. Eta bengoan, zabalera junda, gantxoan bile, eta bengoan, lan gehiago indeu, eta nola batu deuen peloti, eta, azkenien hor nola behartu duen atzera azken juten Aitorri, eta Aitorre bolea hona izan da, amaitzera junda, eta besteko suertegi izan, baina ondo junda. Oraingoan ez dago atsedenik, jarraian jokatuko dute tantoa. Ibarrondo. Azkarra sakea. Azkarra zorain laugarren kuadroan. Etxebarria. Ibarrondo. Aire zorain Aitor. Gorkarentzat egokia atzera botatzeko. Horixe egin du. Nahastu egin du ezker hormarekin. Oso pelota zaila eramandu Etxebarriak. Beste bat Gorkak, hori tanto izango da. Bai. Tanto derra, enguan jorezko dagoena Gorkak, Nola eman dio negurra eta Aitorrek defentsa ona erakutsi dugu, Ezkerrez oso pelota zaila eramandu ezker hormaren kontra. Eta azkeneko honetan ere nahikoa egin du. Bai. Baina horrelako eskubia edukita. Bai, askar, indarra bani ikustetzet, ze askar, bai bera eta bai bere herriko arandiak bisek mugitzen dabe besoa abiadura hunditzan. Oin ikusi ze askar mugidu duen besoa eta abiadura hori moterakoan ze askar rutetan duen peloti eskutu. Oraindik irabatezakela, sinistu nahi du Gorka Ibarrondok. Ezin du akatsik egin. Erdira aterako da pelotari ezker horma. Ikutu ondoren. Erdi huts egindakoa, baina tanto izango da, bai. 15garrena. Holakoa gertatzen dira zuz banaka, Danak matera zoidoz da askotan utze egindako tanto goten diz. Etxebarriaren ikuste esuela pentsekoen beste boterik emango zuela eta lurrera junda, peloti jo baino lehena lurrera junda, eta gero, jarraitu eskero oinez nik uste helduko zuela, baina etxatuko zuen esuela enbesteko boterik emango. Berriro, lehengo tokia aldea da, baina banaka, baino txunik banago partiduen ez naz fiatzen.
Bigarren zati honetan partziala argi eta garbi Errondoren aldekoa izan da. 15 eta 10. Baina dan hartu behar da kontuan eta hasieran koska handiak kendu dio aurkariak. Hori da. Sakez lortu du 16garrena. Behar bada partida bukatu eta gero damontuko da horra aurrean harrapatu duen pelota hori dejada egiten saiatu dena azkeneko tantoetan bezala atzera jo izan balu. Bai. Arrisku ikusten zen. Bai, ikusten zen, ikusten da, ematen diola eta mugitzen dala aurrean ondo, Baina atxela izateko mugitzen da abidora deko hanketan da biparetak eta jo eskero joten duen moduen, gero zulu gongo zan dejadarako eta Baina lehenengotan oso txartu hasi dela eta bigarrena erdi parte hortan ez du lan askorik egin da oinari da ematen, oinere, ez dio bote hona emon, baina eman dio, eta oinere horre eman behar dio. Etxebarria. Ordeko aukera berriro da. Oso ondo, oinere, lan egin deu, ez du bote honik emon, baina, Dejada orain txapa gainean eta bukaera ona eman dio Aitor Etxebarriak partidari 22 eta 16 juvenil mailako txapelketako garailea nabarmentzen jaiotako mutila Gernikako Arrunpe klubarekin aritzen da eta beste bat bere palmareserako Carmelo. Alaze da, baino txute urte hona darabil egiten txapelketa mordotan parte hartzean emaitzak onak gaur ere, abantaia derra hartu du lehenengo zati hortan da hor lortu du lasaitzea, sakez tanto asko indu lehenengo zati hortan, Ibarrondok ez du bat ere ondo hasi da, gero lanak tranquilein dituz horreukan distantzia hori mantenduz azkenien baketxapelketako palmares hontan Etxebarria gotea borgarri zada eta zorionak ematea gametik. Horentxe bertan emango dizkiogu Nabarnitzkoari. Aitor, zorionak. Eskerrik asko. Eskerrak hasiera harri, ez? Hasikeran ondo hasi gara, baina gero remonte berabe sake rematen hasia eta kostenat. 11tik 9 sakez egin dituzu, batzuk sake honak ziren, baina beste batzuk eramateko bera gaizki aritu da hasieran. Gaur restoan ez da bili oso ondo eta beste batzuk sake honak izin dira, ja ziko eta posik. Zuk urte ona daramatzu, bake honetaz aparte aurrez ere lanak txukun egin dituzu. Ongo udan, gustora bilinaz, eskuz eta jokoz eta gustora. Zorionak. Eskerrik asko. Aitor Etxebarriaren hitzak, sari banaketa egiten berehala hasiko dira eta bigarren partida honetako datu esanguratsuena 11 eta huts, aurretik hasi dela irabazlea guztira 10 tanto lortu dituela sakez eta aurkariak erreakzioa bigarren zatian izan duela, baina ordurako berandu izan dela. 4 tanto lortu ditu Gorka Ibarrondok sakez eta behar bada pena izango du hasiera txar horrek okertu baitu baketxapelketa irabazteko aukera. Atletikeko lehen aipatutako jokalariak sariak banatzera etxi dira Balaitziaga eta De Marcos federazioko agintariak ere prest eta 48 egunen buruan Carmelo Bizkaiko federazkuntzak antolatutako beste ekitaldi bat Basauriko finalak hau gelditzen ezten errota da. Hori da, Bizkaiko finalak etzi jolasten dabe goizien da horre bikoteko partidu izango dira da nik uste maila handiko pelota egongo dizela, gainera momentu hortan momentu honan harrapate diotena eta nik uste partidu politxa ikusteko aukera izango dugule. Federazioan sartuta daude lan egin nahi duen arentzat, lanik ez da falta. Ez, bada, gainera, nik uste nahiko martxa polita hartu dauela, nahiko txapelketa, gainera, asmoe da baino zut, lenguan behezan izun, gero eta gazte gehiago pelotan hastea,
fitxa gehiago lortzea eskuz, da gero hori da lehenengo aukera, eta gero bigarrena, hor 13-14 urteko jentia be, jarrai dezala, ez? Horre guztiot, esperientziaz gertatzen dizen gauza bizek, ez lehenengo, kirola, pelota bari beste kirol batzuk hartzea, aukera da pilota hartzea, eta gero hor jarraitzea, ez? Denak ez dira... Lehen da biziko partiduan galdu duen pelotaria, Oier Etxebarria, Igorrekoa, 18 eta 8 galdu du Ander Arandiaren kontra, eta esaten ari nintzen Carmelo, behar bada denak ez direla ados egongo, baina eman diozuen ikutu moderno honek jende asko erakarri du, eta horixe da frontoi batek eta pelotak behar duena, ez? Jendea frontoietan izatea. Batez be, gaztien giro gehiago egitea, ez? Nahi gendun, gaztiek etorten izenean, ikus dezatela, frontoian girue dagoela, politia dela, ez bakarrik pelota jokua, baizik eta pelotan inguruen egon laiken ambientea, eta askotan, gertatzen da frontoienek hotzak izaten diela, jende askotan jende ugari ez dela etorten, da, saiatzen gara frontoiak betetzen, azte barroko lan izaten da hori, eta gero, giro pizkat egon deien, da, momentuz, bai federazioko agintaria eta bai patrocinadorea oso posik ari direla, ikusita, giroa dauela, eta gaztiek, inbe, urten da moduen, pelota batekin horman kontra jokatzea gutea, Gorka Ibarrondo jasoko du urrengo saria, juvenil mailako finala, 22 eta 16 galdu du. Txaloak Arrankudiagako pelotariarentzat. Kamaraka klubeko bi ordezkari izan ditugu finaletan. Kadete mailako txapelduna Arrankudiagako Ander Arandia izan da, baina beste finala ez duango ordezkariak irabazterik izan. Aitor Etxebarria, Navarniztarra, izan da garaipena lortu eta bake txapelketako palmaresean izena jarriko duena. Irailaren 17an ekin zioten, 6 jardunaldi jokatu zituzten final aurrekoak lehengo astean eta final nagusiak hemen Durangoko Eskurdik Jaialai pilotalekuan. Bizkaiko Pilota Federazioak antolatutako festa ikusgarria izan da. Joan den astean festa putarekin gauza berbera gertatu zen Martinan, oso giro ona bizi izan genuen, baita gaur hemen ere, eta etzi espero dezagun Basaulirin ere gauza berbera gertatzea. Eta lehengoan San Mateotan pelota zela batek telebistan esan zuena ere galditu egin zitaian nahiago zuela frontoia beteta dagoela partidu txar bat ikusi, partidu on bat utzi dagoen frontoi batean baino. Askotan nik beti izan du pelota partidu ez da bakarrik pelotari egiten dagoen jokaldia eta jokoa, ez? Azkenien pelotan espektakuluan egoten bida pelotariak eta baita jendea, ez? Nano guztiot bat garela eta askotan partidu honak ikusita da jente bari frontoian neko hotza geratzen da, ez? Ikuste da hon artien egin bidala pelotan espektakula aurrera eramatea, eta nik horrek ikusteot, jentez beteta bada hobeto, eta gazti badirez, hobeto, horra horrien ontsi guzti zen pelotari guztitatik pare batek esaten bautxe gaur gabien, itxeri, bizerre nahi dauela pelota eskurora etorri, hori danentzako hobeto izango da. Alaxe hasiko ziren 16 eta 17 urteko pelotari hauek gaurko bezalako egun batean, frontisetik gertu, pelotakada batzuk joz, denak ez dira iritsiko, batzuk bidean geldituko dira, baina pelotari izateko ilusia daukaten bitartean helburua beteta egongo da. Eskerrik asko, Carmelo Ariznabarreta, etzi arte. Etzi, Basaurin izango gara eta partiduak, binakako partiduak, zuen ganatzeko asmoa daukagu orduan ere. Besterik ez, agur terdi, Durangoko Eskurdi pelotalekutik.